Bueno, nahi duzunean, hasingo gara, egunon guztioi, eta eskerrik asko, gaurko agerraldia etortzatelako. Gure gaurko Miren Legarresta, berdintasun zuzendaria eta neronen gaurko komunikazio honek helburua dauka batipat martxan jarri dugun kanpainaren berri ematea zuei, medioi eta gizarte osoari. Batez ere, azaroaren 25 ate joka daukagula datorren astean izango da. Dakizuen bezala nazioarte mailan emakumeen kontrako bortizkeriari aurre egiteko eta desagertarazteko nazioarteko eguna dugu. Eta testuinguru hortan guk nahi genuke azpimarratu alde batetik zer egiten ari geran eta horren berri emango dugu bai Mirenek eta biok. Eta gero batipat kanpaina bat martxan jartzen dugula eta kanpaina horren nondik norakoa baita ere zuei azaldu. Hori da gaurko komunikazioaren helburua. Guk abia puntu bezala testuinguru ikuspegitik, ez? Gu garbi daukaguna da Gipuzkoan helburu nagusia dela gure foru gobernuarena desberdintasunari aurre egitea eta bihurtzea Gipuzkoa nazioarte mailan erreferentzia berdintasunaren inguruan eta berdintasuna enfokatzen dugu 3 arlotan. Arlo sozioekonomikoan, hizkuntza berdintasuna arloan eta baita ere gizon eta emakumeen arteko desberdintasunari aurre egiteko referentzi bat izan nahi dugu, ez? Orduan, desberdintasuna kontzeptu nagusi bezala, baina gero horre dauzka bere adarrak, bere ramifikazioak, eta kontestu hortan heldu nahi dugu batipat gizon eta emakumeen arteko desberdintasunaren auzi horri Gipuzkoan oso importante dena politika publiko aurreratuak egiteko. Abia puntu bezala gogorazengo dizu dagoeneko informazioa aterazan bere momentuan, hor badakizuen bezala Eustatek atera du genero berdintasuneko indize bat, eta horren dela pare bat hilabete gola uste atera zala, maiatzean egintzen neurketa bat, eta hor ikusten dena da bataz bestekoa Europan markatuta gure berdintasun indizea Europakoa baino bataz bestekoa baino hobea dela. 72,5koa da berdintasun genero indizea, baina badauzkago oraindik ere zenbait herrialde Europa mailan hori baino askoz ere zifra aurreratu daukatenak eta hobea daukatenak. Besteak beste, adibidez, Frantzia bera, Danimarka, Suedia, Finlandia, ez? Orduan, hor dauzkagu pixkat gure jopuntua, gure helburua, eta ez dugu akomodatu nahi, ez dugu eroso bizi nahi daukagun egoeran, baizik askoz ere ambiziosoagoak izan nahi dugu, eta arlo horretan aurrera egin nahi. Beti jartzen dugun referentzia esateko ez gaudela ondo, eta ezin dugula autokonplazentzien erori da, zenbat emakume dauzkaten eraso bortitzak urtean gure lurraldean. Eta zifra oso mingarria eta da 1.300 emakumeen zifra. Beraz, emakumeen kontrako bortizkeria oraindik ere bizi dago gure lurraldean. 1.300 emakumek sufritzen dute eta pairatzen dute eraso hori urtero gure lurraldean. Eta garbi dagoena da horri pixkat hori gure lurraldetik desagertarazteko ez gala gauza izan. Ez dugula edukia hemenik hori desagertarazteko. Eta helburua da beraz Gipuzkoa izan dadila emakumeen kontrako erasoengatik libre dagoen lurralde bat. Hori da helburua guztiok partekatzen duguna. Eta hortarako funtsezkoa da bortizkeriaren kontra aurre egitea, baino oinarrian emakumeen eta gizonen arteko desberdintasunari aurre egitea da bidea gure ustez. Desberdintasunari aurre egitea da gure helburu nagusia. Eta horretarako jarri genduen martxan urrian onartuta berdintasun emakumeen eta gizonen arteko berdintasun plan berria 3. plana Gipuzkoan, gure lurraldean, eta Foraldundiak martxan jarri duena, baina elkarlanean gizarte osoarekin, eragile nagusiekin. Eta hor, esan guk kanpaina jartzen dugunean, kanpaina horrek urrats berri bat eman nahi duela gure bidean, eta urrats ambizioso bat. Ikusten dugunean desberdintasuna dela benetan kontraesan nagusia, eta dagoen gainartu beharreko edo gainditu beharreko oztopo nagusia, gure ikusten duzuen bezala, guk nahi duguna da, gu guztiok ez gaitezen publikoaren parte izan. Ez gaitezen entzule edo ikusentzule soil izan arlo horren arazo horren aurrean. Eta beraz, kanpainaren helburua eta izena hori da, ez? Ez zaitez ikusle huts bat izan. Eta horren indarkeria matxistaren aurrean gure implikazio personala bilatzen duen kanpaina bada. Beraz, konpromiso individual eta kolektiboa ezinbestekoa da.
emakumeen kontrako bortizkeri horri aurre egiteko. Eta guk nahi duguna da, dei bat egiten dugu gizarteari, guztion artean identifikatu ditzagun, portaera txiki eguneroko batzuk, baina guztiz matxista direnak, eta bere osotasunean gero albidatzen dutenak bortizkeria emakumeen kontra. Orduan, bortizkeria ekintza txikiak, kulturaren partaide direnak, gure eguneroko portaeraren partaide direnak, horiek identifikatzeko kanpaina bat bultzatu dugu. Eta gustu dugu gainera, eraso txiki horiek denak emakumearik min handi egiten diotela. Eta gero gainera, kultura horrek albideratzen duela bortizkeria emakumearen kontra. Aipatzen dugunean askotan pedagogia funtsiozkoa dela, hortan goatz, ez? Pedagogia izango litzateke, pixka bat, gure kultura, gure ikuspegia evoluzionatzea, gainditzea dauzkagun matxismo guzti horiek, eta horrekin, pixkanaka guztion artean ateak iztea emakumeen kontrako bortizkeriari. Bueno, hori izango litzateke euskerazko sarrera edo. Resumiendo en castellano, hablaría de que, bueno, hablamos fundamentalmente del 25 de noviembre como la fecha internacional para hacer frente a la violencia machista en contra de las mujeres. Ese proceso de erradicación de la violencia contra las mujeres, que en Guipúzcoa cobra un especial protagonismo en el sentido de que tenemos a 1.300 mujeres víctimas de violencia machista anualmente, el año 2019, y anualmente además sin una evolución muy acentuada a mejor, digamos, ¿no? Esa es una cifra que permanece bastante enquistada, y en este contexto de Día Internacional contra la violencia en contra de las mujeres para su erradicación, nosotros hemos puesto en marcha una campaña, y esa campaña se basa sobre todo en la búsqueda de la igualdad efectiva, real, entre los hombres y las mujeres en nuestro territorio. Somos muy conscientes de que pese a que tenemos un índice bastante avanzado en el índice de igualdad que empieza en Eustat a medida a partir de mayo del presente año, nosotros no podemos caer en la autocomplacencia porque tenemos hechos realmente sangrantes de violencia contra las mujeres, y la más importante sería la cifra de 1.300 mujeres que sufren anualmente esa violencia. Y pensamos que es muy importante la concienciación, la transformación de la cultura de nuestro colectivo, de nuestra comunidad y también de todos los individuos que la conformamos. Y precisamente para convertir a Guipúzcoa en un territorio libre de violencia machista hemos impulsado esta campaña, que básicamente lo que pretende es identificar los pequeños hechos de discriminación, de machismo, que hacen que en su conjunto legitimen y posibiliten después la violencia en contra de las mujeres. Y lo que pedimos al conjunto de la sociedad es, en primer lugar, que identifiquen individualmente esas pequeñas violencias en contra de las mujeres que se producen todos los días y por parte de todos y todas, ¿no? Pertenecen en alguna medida a nuestra cultura, a nuestro modo de pensar, y lo tenemos que transformar precisamente para ir atando poco a poco y para ir cerrando las puertas a la violencia machista. Y lo que pedimos realmente a la gente es que no sea testigo, no sea parte del público de esa violencia contra las mujeres, sino que sea realmente parte implicada, individual y colectivamente, en contra de la violencia contra las mujeres. Ese es el objetivo de la campaña, eta hortik aurrera Mirenek hartuko du hitza horren xehetasunak aipatzeko. Miren, nahi duzunean. Eskerrik asko diputatu nagusia. Eta, bueno, diputatuak ondo esan duen bezala, hirugarren berdintasun planean kokatzen da, gaur aurkeztuko dugun sensibilizazio kanpaina, orain hilabete eta erdi aurkeztu genuen, eta ekintza guztien artean sensibilizazioa bada baita ere gure marko juridikoan agertzen den egin beharra, ez? Eta gaur aurkeztuko dugun kanpaina hau esan gogoeta sakon batetik abiatu zela, duela 5 hilabete, eta gogoeta hortatikan adituak eta gonbidatu genituen, ideiak, adierazpenak eta partekatu egin ditugu. Elkarrekin ikuspuntu desberdin horrekin eta iritsi ginen nolabait ez, gogoetaren erdigune batera. Eta erdigune horretan nolabait ez, sortu egin genuen kanpaina honek dauken helburu nagusia. Helburu nagusiak 2 zutabetan
eraikitzen da, alde batetikan, nolabait guztiontzat, zuzendua izango zen kanpaina bat, nolabait hori gailendu egiten zen ideia bat, eta guztiongan violentzia sexistarekiko edo kontzientzia bat sortzea, ez? Horretarako, ikusten zen kanpaina belaunaldi artekoa edo intergenerazionala izan behartzuela. Eta bigarren zutabean, violentziarekin loturiko ideia bat edo azaleratu zen, eta zen muturreko violentziaz baino nolabait egunerokoan eta oso normalizatuta daukagun violentzia txiki horretaz edo arituko ginela. Hain zuzen ere, eraso txikiak dira, eta garbi asko modu errepikakorrean poliki-poliki gure ohiko jarreretan txertatzen joaten dira, eta gu ez gara bate ohartzen horrekin. Eraso txikiak, diputatu nagusiak ondo esan duen bezala, txikiak izan arren, bere eragina eta bere kalte egiten diete emakumei, izan helduei, zen gaztei ere. Eta, normaltzat hartuak ditugun, jarrerak eta ideiak eta pentsamendu horiek, normaltzat hartuak izan arren, garbi asko ikusten zen, beharrezkoa zela esatea, ez direla normalak eta ez direla bidezkoak. Eta horrekin, poliki-poliki, hasi ginen, pixka bat ibilbide bat egiten, idea kreatiboa edo sortarazteko benetan zeintzuk ziren ideia nagusiak. Benetako erronka baten aurrean aurkitu ginen, kanpaina, edozein kanpaina batek eskatzen duena da mezu garbia helaraztea, baina kasu honetan gehigarri batzuk eta bazeuden pertsona guztientzat izango zela eta nolabait denok interpelatuak irtetzea kanpaina honetatik. Horretarako, adituengandik jaso genituen ideiak oso baliagarriak izan dira, idea kreatibo hori sortzeko. Alde batetikan, esan dugun bezala, guztiontzat izango zen kanpaina bat, zergaitik oso ohikoa izan delako, edo oain arte behintzat sortu izan diren, edo ezagunak ditugun eta kanpainak, normalean emakumeentzat soilik zuzenduak izan direlako, eta ideia hortik aldentzea izan da gure asmoa. Hau da, guztiok daukagu honen erantzukizuna. Bestalde baita ere, eraso txikiak gertatzen dire askotariko espaziotan, eta gehienok ez daukagu gaitasuna ondo identifikatzeko. Hain txertatuta dauzkagu gure egunerokoan, kosta egiten zaigu identifikatzea, eta ez gara gainera interpelatuak eta sentitzen. Hala ere, esan beharra daukagu, jarrera matxistak izan badirela. Bestalde, diskurtso sexista honetan ere, denok daukagun erantzunkizuna erakustea izan da baita ere beste ideia nagusi bat, ez? Puntu honetan, gure buruari eragitea izan da asmoa, hau da, galdera ikurra sortaraztea, esatea, nolabait, non dago normalizazio honen arrazoia, edo nolatan ontzat ematen diegun adierazpen sexista hauei. Estamos hablando de la responsabilidad que como individuos tenemos ante los diferentes discursos y comentarios sexistas. Y esta idea de la responsabilidad se ha convertido en la piedra angular del concepto creativo. Es la responsabilidad la que realmente tiene ese potencial para neutralizar las muchas justificaciones que nos ponemos y que son habituales, principalmente para minimizar o banalizar esas pequeñas agresiones, ideas, comentarios o actitudes sexistas. También hemos querido que la campaña tenga ese tono provocativo, pero que a la vez esté impregnada de pedagogía. Consideramos que es necesario que la sociedad se sienta interpelada, pero a la vez es necesario también transmitir nuevas respuestas a esa sociedad. Tienen que tener nuevas maneras de responder a esas pequeñas agresiones. Y desde luego tenemos claro que los roles y estereotipos habituales pues no son precisamente los más adecuados para tener una respuesta adecuada. Consideramos que esta campaña también abre el horizonte y de alguna manera sí que transmite, aunque sea de una manera implícita, transmite a las mujeres víctimas de violencia de que de la violencia sí que se puede salir. Esta es una idea, además, que cogía bastante fuerza en este trabajo que hemos hecho con los diferentes expertos. Por el otro lado, parkatu, euskeraz pasatuko naiz orain,
Orokorrean, xede taldea edo publiko objektibo horri, nolabait baneko genuke kanpaina hontatikan ukituak ustea edo ateratzea. Eta baita ere biktimarekin konektatzea. Alde batetikan, naiz eta modu implizitoki biktimen sentipenak, nik uste dut adierazita edo irudikatuta gelditzen direla, eta baita ere eraso hauek identifikatzen baita ere biktimai helarazi egiten zaie edo transmititu egiten zaie mezu bat, eta dela denok bagarela bide lagunak, hau da, identifikazio prozeso horretan denok bagarela bide lagunak. Ezin da ahaztu, eta hau ideia importante bada, emakumeek eta neskek ez dutela bere burua biktimatzat hartu nahi. Eta saiatzen dira modu sutsu batean etiketa hortatikan aldentzen. Hori ere oso ideia importante bat. Gutxi gora bera, modu laburrean ezpada ere, ontatikan abiatu ginen eta idea kreatibo honetara iritsi ginen, oraintxe aurkeztuko dizueguna. Denok, emakumeak eta gizonak, gure egunerokoan ikusle nagusia gara. Eta askotariko espazioetan, izan kasu honetan gaurko kanpaina honetan zinema batean, askotariko espazioetan, edo antzerki batean, edo futbola ikustera joaten garenean, autobusean joaten garenean, edo etxean, gure sofan eserita egoten garenean, telebista ikustean. Guzti horietan, espazio guzti horietan badago elementu komun bat. Eta gu ikusle hutsak gara. Ez dago zertan gertakizun horietan parte bat izan behar. Hau da, gertakizun horietan gu objektu pasiboa gara. Eta gure aurrean gertatzen den horretan, ez dugu ezer egiten, ez gara interpelatuak sentitzen, aldaratzeko, edo egoera hori, fikzioa balitz bezala aldaratzeko, ez dugu parte hartzen. Baina gure bizitza, eta horrekin azpimarra jarri nahi dugu, gure bizitza erreala da. Ez da espazio horietan gertatzen diren ikuskizunak, eta ez da ikuskizun bat. Eta gure begien gertatzen den hori erreala da. Eta hortik abiatuta indarkeri matxistari dagokionez, gure mezua, ez gaitezen ikusle bat gehiago izan. Hori da, idea kreatibo bukaeran, ibilbide horretan bukaeran amaitzen den ideia. Honekin dudarik gabe, asmoa da, orain arte bezala edo edabide tradizionalak erabiltzea, edapen zabal bat egin nahi dugu, edapen hori abendura arte iraunduko duena, baita ere ikusita askotariko publikoengana iristea dela asmoa, sare sozialak ere bere biziko garrantzi hartuko dute hontan, eta berregokitzapenak egingo dira nolabait publiko ezberdin horretara iristeko. Baita ere, kanpaina honekin atxikita webgune bat atondu dugu, informazio ezberdinarekin, baina 3 ataletan banatuta dagoena. Lehenengo atalean, violentzia matxista zer den argibide gehiago ematen duen atal bat. Baita ere, gure esku hartzean nolakoa izan behar duen, eraso txiki, zein handien artean edo, zein izan behar duen giltzarri batzuk edo ideia giltzarri batzuk partekatzen ditugu, eta 3. atalean eskuragarri egunean indarrean dauden zerbitzuak eta baliabideak ere informazio hori eskuragarri dago. Esan, honekin deialdi orokor bat egiten diogu gizarte osoari, aldeko jarrera aktibo bat edukitzea eraso sexista hauen aurrean, eta esan baita ere atarin gaudela, datorren astean indarkeri matxistari, emakumeenganako indarkeri matxistari aurkako nazioarteko eguna ospatuko da. Zalantzari gabe eta gauden testuinguru honetan, COVID-19 testuinguru honetan, ohikoak izan diren kaleko konzentrazio horiek ez dira horrela izango, baina segurazki, bai emakume elkartek, mugimendu feminista eta beste eragile batzuk, antolatuko dituzten, beste ekintza alternatibo horietan parte hartzeko ere deialdia luzatu egiten dugu, plaza hontatikan. Eta, honekin emango dugu kanpainaren azalpena.
Jaunak, bai estatuta dut gaur biharko bilera. Maite, morik etorri, Ikusi aldek ze argazkiko duen Instagramera eren eskalagun izan dako horrek. Bai, motel, idatzi ziot esan ezpena ematen duela ipurdik izen hori erakusten. Zen aska. Beira joko eri, ez neskaka txarroa. Polike, noraztoa zen bakarrik? Lagunduko dizute etxera, ederki pasako dugu elkarrekin. Seme, niri ez zait inbertsio ona iruditzen lokal hori. Agian beste inguru batean. Orain ekonomia zer ikasi duzu, laztana? Bueno, ez da galderari dagoen, zerbait hola zehago zuen, o daturen bat, o zerbait nahi duzuen. Bueno, galderarik ez badago, hemen fisikoki galdetzen digute usuak beste gai bati buruz. Aprovechando que está el diputado general, ¿podría hacernos una valoración de cómo ve la evolución de la pandemia en Guipúzcoa y también en las residencias? Ez dakite galdera idakuzten honen inguruan, edo ja horri jotzen diogun? Bueno, ni banun galdetzeko asuma. Vale, orduan gero erantzungo dugu, bai. Normalen kampaina hauetan, berba, violentzia esan nahi nuke nabarmenagoaren aurrean eskatu izan da parte hartzea edo geratzea eraso batzuk. Kasu honetan, ikusi dudanez, iruditu zaidanez, norberari eskatzen zaion, norberaren jarrerak moldatzez horren beste kasuetan sartzea, hori horrela? Bai, nik esango nuke, azkenean hemen dagoen, eta mirenek aipatu dez, hor dagoen kontzeptu nagusia konpromisoarena dela. Guztion konpromisoa, ez bakarrik bortizkari matxistari aurre egiteko, baizik biktimei baita ere gure elkartasuna adierazteko, baino ez, ahotsez baizik gure konportamentuarekin. Alegi, eguneroko konportamentuarekin benetan lortuko dugu elkartasuna izatea eta gure konpromiso hori plazaratzea gizartearen aurrean. Uste duguna da, importantea dela kolektiboki eta individualki bortizkeria momentua daudenean edo gertakari daudenean hoien aurrean irmo mantentzea, baina bortizkeri ekintza horiek albidetzen dituzten mikro bortizkeriak edo konportamentu individual horiek aldatzeko eta horiek pixkat erabat baztertzeko hartu dezakegun konpromiso individuala dago klabea, hor dago klabe nagusia. Eraz, konpromisoa une honetan uste dugu joan behar dela urrats bat aurrerago. Eta nik uste du gainera, urrats bat aurrerago joatearekin eraginkorragoak izango dela bortizkeriaren kontra. Ikusten dugulako kontestu zabalago baten parte badala bortizkeria. Eta orduan kontestu hori benetan aldatu behar dugu norberaren konpromisoarekin. Estamos siempre en la misma dicotomía, ¿no? Es decir, es importante que las instituciones públicas, la sociedad organizada, establezca una estrategia activa y eficiente y eficaz en contra de la violencia contra las mujeres. Y hay hechos, como los 1.300 casos anuales en Guipúzcoa, que son especialmente sangrantes. Y es importante que la propia sociedad, de un modo firme, colectiva e individualmente, haga frente a estas situaciones. Pero la tesis que nosotros manejamos es que esas situaciones sangrantes son también consecuencia de una miríada, miles de hechos más pequeños de violencia o de acciones en contra de las mujeres, que son las que hay que erradicar, y además en ese aspecto las instituciones públicas tenemos nuestra visión, nuestra estrategia y nuestro protagonismo, pero es el conjunto de la ciudadanía y el conjunto de los ciudadanos y ciudadanas, particularmente individualmente, los que tienen que asumir un compromiso. Ese compromiso posibilitará que se vaya transformando nuestra cultura, nuestra vida diaria, y así, desde la raíz, hacer frente a una situación que es muy generalizada en la sociedad y que hace que luego se produzcan hechos violentos de una gran envergadura. Pero en nuestro caso, el concepto clave es el del compromiso, el compromiso individual, colectivo, sin que por eso hagamos dejación las instituciones de nuestro propio compromiso y responsabilidad. Pero pensamos que esa combinada entre la acción institucional y la acción de la sociedad organizada y también individual, la que tiene que ser realmente la que erradique la violencia en nuestra sociedad. Oso ondo. Igual, bigarrengoari entzuten digu COVID egoeraren evoluzioa.
Bueno, euskaraz eta erderaz ingo du baita ere kasu honetan, guk ikusten duguna da, azkeneko egunetako joera pixkanaka, bueno, esan dezakegu lautadarantz gara matzala, baina hori hipotesi bada, garbi dagoena da, hemen ez dagoela erlaxaziorik, hemen kezka oso handi daukagula, oso handi daukagu gure foru aldundian, nari pertsonalki diputatu nagusi bezala, bai lurralde osoaren evoluzioan ikuspegitik, eta baita ere horrek gure egoitzetan egiten duen eraginarengatik. Oso kezka handi daukagu, uste dugu urrengo asteetan, orain dela aste betenik esaten nuen ez, hor jokatzen dugula pixkat gure bigarren olatu honetan zein ez evoluzio izango dan. Ikusten dugu gaina gure egoeran ez dagoela patroi bakar bat, zenbait lurraldetan kontrolatze bideo hori oso ongi dijoa, eta beste batzutan ez dute lortzen. Eta tendentzia gerozta gora doa. Beraz, nik uste dut gure erakunde ardurarekin batera gizarte osoak jarraitzen balin badu arduraz jokatzen, pixkanaka egoerak hoberingo duela. Baina epe motzera daukaguna da bai ospitaletan eta baita ere egoitzetan presio izugarria. Eta orduan nik eskartzen dut benetan gure egoitzetan nagusiki gure eskuduntza hori delako profesionalak eta bertako langileek emakumea batipat egiten duten lana, uste dugulako hori dela giltzarri nagusia. Benetan euren ardura, euren profesionaltasunak, ezarri den protokoloak, aleginda egiten dugu, ahalik eta gutxien izan dadin inpaktoa eta ondorioa gure egoitzetan, baina handia da eta bildur gara urrengo asteetan handia izango dela. Naiz eta, esaten duen bezala, kurba pixkanaka beruntz joan, hala ere egoitzetan arriskuak jarraitzen du urrengo asteetarako, eta horrek kezkatzen gaitu izugarri eta mantentzen gaitu tensio oso importante batean. Bueno, la situación del COVID-19 en el territorio y también en las residencias. Existe una honda preocupación en la Diputación Foral de Guipúzcoa, tanto por la evolución de la pandemia en el territorio, que sí hay algunos síntomas que marcan una dirección poco a poco a que se va doblando la curva en el territorio, pero esa es una hipótesis porque en 2 o 3 días puede cambiar la tendencia de nuevo. La situación a nuestro alrededor en diferentes regiones es muy diferente, a pesar de tomar medidas duras, pues hay algunas regiones en las cuales, algunos territorios en los cuales pues no se consigue esa tendencia decreciente, con lo cual la preocupación es máxima. Somos muy conscientes de que las instituciones tenemos una responsabilidad directa en esta cuestión, en este esfuerzo, en esta lucha contra el COVID-19, pero también somos muy conscientes de que es la propia sociedad y todos los ciudadanos y ciudadanas los que tenemos que mantener ese pulso, tanto a nivel individual, a nivel general, en el ámbito de nuestra sociedad, pero como también en el ámbito de las residencias, que es competencialmente la cuestión que más nos preocupa, porque en la primera oleada fuimos muy conscientes de que el crecimiento de los contagios en la sociedad luego directamente tenía un efecto de contagios en las residencias. Y como sabemos, eso tiene una afección en personas fallecidas directa, absolutamente dramática, que fue fortísima en la primera ola y que cada vez está siendo más fuerte en esta segunda ola. En las residencias tenemos un esfuerzo titánico por intentar paliar los efectos del COVID-19. Lo estamos haciendo con protocolos, con un esfuerzo profesional muy importante que agradezco, sobre todo de las mujeres profesionales en las residencias. El esfuerzo está siendo titánico. Hay que reconocerlo, y todos los protocolos que se han establecido, el esfuerzo que hacemos la propia institución y las entidades y empresas que conforman todo el conjunto residencial en Guipúzcoa, está haciendo un esfuerzo absolutamente impagable. Pero así y todo, somos muy conscientes de que durante las próximas semanas los números van a ser malos, en la medida en que, al final el incremento de contagios en la sociedad tiene una influencia, un efecto directo, lineal, en el incremento de contagios en las residencias. Y todos sabemos lo que eso significa, los números dramáticos que eso genera. Por eso, junto con la concentración, el esfuerzo institucional que estamos realizando, sabemos que es tan importante como eso es la concienciación del conjunto de la ciudadanía, que al final tiene que ser una combinada entre una labor institucional eficaz y una implicación individual de cada ciudadano y ciudadana del territorio de Guipúzcoa. Esa combinada es la que realmente nos va a sacar de esta situación tan dura. Beste galdera bat, onda zerotik,
¿Tienen previsto la Diputación algún tipo de ayuda al sector hostelero? Bueno, nik arlo horretan, aurreko astean esaten genuen, nola une honetan foru aldundien artean, hiru ogasunen artean, batzorde bat lehenengo olatuarekin jarri zen martxan fiskalitate arloan neurriak argitzeko. Une honetan, batzorde hori biltzen ari da bigarren olatuko fiskalitateko neurriak argitzeko, eta zai gaude, fiskal batzorde horrek argituko duela. Nik argi daukadana da, neurriak koherenteak izan behar dutela hiru lurraldetan, fiskalitate ikuspegitik anbiziozuak, hori da gudako tresna nagusia, eta espero dugu, hurrengo egunetan horren inguruko konkrezio bat edukiko dugula eta komunikatuko dugu. Bueno, hablamos de que desde la perspectiva de las Diputaciones Forales de Guipúzcoa, ya en la primera ola se puso en marcha una comisión interinstitucional de las tres haciendas para ir alumbrando las medidas que luego se pusieron en marcha, que como todos sabemos han tenido en Guipúzcoa en su conjunto para el ámbito económico una bolsa acumulativa, una partida acumulativa de unos 700 millones de euros. Es el efecto fiscal que ha tenido el conjunto de las medidas que hemos puesto como consecuencia de la primera ola. Pues bien, ese grupo interinstitucional sigue reunido, continúa estas semanas pues alumbrando y especificando qué medidas podemos tomar, pero somos muy conscientes de que esta segunda ola va a requerir también de ambición en el ámbito fiscal para apoyar a un sector que lo está pasando realmente mal. Con lo cual, espero que en los próximos días tengamos una concreción, como decía, con una visión de coordinación interinstitucional y realmente que tenga un carácter ambicioso. Besterik ez baldin badaukazu, eskerrik asko guztiei.